Beno, bideo honetan hasiko gara prismen azalera kalkulatzen. Kasu honetan ikusiko dugu prisma hexagonal batek, hemen daukagu prisma hexagonala, eta bere garapena marraztu dugu. Prisma honen garapena izango da oinarriak, bi hexagonoak, eta albokoak dira lauki zuzenak, oinarria 6 alde dituenez, 2, 3, 4, 5, 6 lauki zuzenak. Kasu honetan, berdinak dira guztiak, baina lauki zuzen hauek ez dira zertan berdinak izan behar. Bai, azalea kalkulatzeko bi metodo erabil dezakegu. Lehenengo metodoa da bide arrunta, hau da, formula erabili gabe. Eta da logika erabiltzea. Bueno, bi azalera mota daude. Bata da alboko azalera. Alboko azalera da oinarriak kenduta, alboan daude lauki zuzenen azalera. Eta azalera hori kalkulatu dezakegu, bueno, lauki zuzenen azalera, gehi lauki zuzenen azalera, gehi lauki zuzen honen azalera, gehi honena, gehi honena, gehi honena. Banan azalera kalkulatzea eta gehitzea. Baina beste modu bat dago formula baten bidez. Eta formula zeina da, hemen ikusten dugu garapenean, alboko azalera da justu kasu honetan 6 lauki zuzenen azalera. Baina horiek osatzen dute lauki zuzen bat bakarrik, lauki zuzen honen azalera izango da alboko azalera, eta lauki zuzen baten azalera zein da oinarria bidera altuera. Kasu honetan lauki zuzen handienaren oinarria zein da. Justu da oinarriaren perimetroa, ze da justu 6 alde dituena, kasu honetan hexagonoa delako 6 alde ditu, hemen 6 orduan. Hau da, oinarriaren perimetroa eta bidera altuera. Orduan, prismaren alboko azalera orokorrean izango da. Oinarriaren perimetroa bidera altuera. A azpia berdin oinarriaren perimetroa bidera altuera. Hau da, alboko azalera. Bai, oinarriak kenduta. Alboko azalera. Oinarriaren perimetroa eta altuera. Eta hemen balio du prisma guztientzat, ze hemen dago oinarriaren perimetroa, segun eta zenbat aldi dituen, desberdina da perimetroa, baina formula hau da prisma guztientzat. Gero, gehitu beharko dugu alboko azalerari azalera osoa nahi baldin badugu kalkulatzea, oinarriaren azalera. Bi oinarriak berdinak dira. Kalkulatuko du bat oinarriaren azalera, zer izango da, segun eta kasu honetan hexagono baldin bada, izango zen perimetro bidera potema, zati bi. Baina orokorrean oinarriaren azalera izango da, dagokion oinarriaren azalera. Irudi lau bat izango da, hexagonoa, pentagono, karratua, erromboa, trapezioa edozein, eta horren azalera. Eta orduan, azalera osoa kalkulatzeko zer izango da? Alboko azalera gehi bi oinarrien azalera. Orduan, azalera osoa zer izango da? Alboko azalera, hemen kalkulatu duguna, formula honekin, oinarriaren perimetro bidera altura, gehi bi oinarri ditugunez, bi bider oinarriaren azalera. Bi oinarri berdina dira. Orokorrean, azalera osoa izango da alboko azalera, gehi bi aldiz, bider oinarriaren azalera. Formula hau aplikatu daiteke edozein prisma kalkulatzeko. Beno, orain prismaren kasu berezi bat ikusiko dugu. Kasu honetan prisma berezi izango da ortoedroa. Ortoedroa da prisma bat, non aurpegi guztiak bai oinarriak, bai alboko aurpegiak lauki zuzenak dira. Eta kasu honetan ortoedro bat daukagu eta neurriak dira A, B eta C. Oinarriaren neurriak dira A luzera, B zabalera eta prismaren altuera C. Prisma bat denez aurreko formula erabil dezakegu, baina aurpegi guztiak lauki zuzenak direnez, beste formula bat aplikatu dezakegu. Zein, aurpegi guztiak dira bi oinarriak berdinak. Aurpegi hau A eta C duenak, hau eta txekoa berdinak, eta B eta C eta hau berdinak. Orduan, nola kalkulatu dezakegu azalera osoa? Aurpegi guztiak, hiru aurpegi hauek, hau eta hau, bider bi eta gehitzea. Bueno, lehenengo zer egingo dugu? Oinarriaren azalera zer izango da? A bider B. Bi oinarri ditugunez, oinarriaren azalera osoa izango da. Bi bidera B. Hau honekin, kalkulatzen dugu bi oinarriak. Bi bider A bider B. Orain ikusiko dugu, aurpegi hau B eta C duena, hau eta hau. Gehi, bi aldiz B bider C. Eta gehi, aurpegi hau eta txekoa, A eta C duena. Orduan, gehi, bi bider A bider C. Bia faktore komun aterata lortzen dugu formula. Ortoedroaren azalera osoaren formula kalkulatzeko, berdin bi bider parentesia A bider B, gehi B bider C, gehi A bider C, edo bestela erabili beste formula hau. Bi bider A B, gehi bi bider B C, gehi bi bider A C, edo prisma osoaren, azalera osoaren formula ere aplikatu dezakegu. Bueno, orain ikusiko dugu nola erabiltzen dugu ikasitakoa bi adibidekin. Lehenengo adibidea.
irakurriko dut problema. Prisma zuzen baten oinarriak erronboak dira, eta horren diagonalek 8 cm eta 6 cm dituzte. Jakin da prismaren altura 10 cm dela, kalkulatu zenbatekoa den azalera. Hemen dakogu prisma, oinarria da erronbo bat, neurria jartzen ditugu, diagonal handia 8, diagonal txikia 6, eta alboko aurpegia dira laku zuzenak, eta hauek dira garapenan alboko azalera. Altura da 10, prismaren altura 10. Orduan, lehenengo eta behin goratu formulak, bai? Azelerazioa kalkulatzeko kalkulatuko dugu lehenengo alboko azalera eta gero gehituko dugu bi oinarrien azalera. Bueno, alboko azalera kalkulatzeko goratu formula. Alboko azalera da oinarriaren perimetroa bider altuera. Bueno, oinarriaren perimetroa kalkulatzeko behar dugu oinarriaren aldea, eta hemen marrazkien ikusten dugunez, oinarriaren aldea ez dakigu. Oinarriaren aldea kalkulatzeko Pitagoras erabiliko dugu. Nola? Hemen dago triangelu zuzen bat, kateto hau da diagonal handiaren erdia, 8 zati 2 lau, eta beste kateto hau beste diagonalaren erdia, 6 zati 2 3, eta Pitagorasekin kalkulatuko dugu L aldea. Hau da, hipotenusa berbi L berbi berdin kateto bat berbi 3 berbi gehi beste katetoa berbi lau berbi. Karratuak egiten ditugu, L berbi berdin bederatzi gehi 16, batuketa egiten dugu, L berbi berdin bederatzi gehi 16 hogeita bost, eta orain karratuak entzen dugu, beste aldean errokarratua jartzen. Hau da, L berdin hogeita bost errokarratua, hau da, L berdin 5 cm. Hau da, erronboaren aldea 5 cm nertzen dela. Horrekin ja kalkulatu dezakegu oinarriaren perimetroa, eta horrekin ja alboko azalera kalkulatu. Hau da, alboko azalera azpia izango da oinarriaren perimetroa, bider altuera alboko azalera izango da oinarriaren perimetroa. Erronboa denez, lau alde ditu, bider, aldearen neurria, lau bider bost. Lau bider bost da, oinarriaren perimetroa, bider altuera. Altuera da, 10 cm, prismaren altuera, hau da. Hogei bider 10, 200 cm karratu. Hau da, alboko azalera. Ezaztu unitatea, azaleren unitatea cm karratu dela kasu honetan. Orain, kalkulatuko dugu azalera osoa, gehituta bi oinarri. Lehenengo kalkulatuko dugu oinarri baten azalera. Beno, oinarri arromba bat denez, oinarriaren azalera izango da, diagonal handia bider diagonal txikia, zati bi hau da, 8 bider 6, zati bi, berrogeita 8, zati bi, hogeita lau zentimetro karratu. Hau da, oinarri bat. Orduan, azalera osoa izango da, azalera osoa izango da, alboko azalera, gehi bi aldiz oinarriaren azalera. Hau da, azalera osoa, 200 da alboko azalera, gehi bi errombo ditugunez, bider errombo baten azalera. Hemen kalkulatu dugu, hogeita lau. Hau da, 200 gehi berrogeita 8, berdin 200 da berrogeita 8 cm karratu. Eta hau da, prisma honen azalera osoa, 200 da berrogeita 8 cm karratu. Beno, ikus dezagun beste adibide bat ortoedroaren kasua. Galdera da, kalkulatu honako ortoedro honen azalera osoa eta diagonalaren luzea. Beno, lehenengo kalkulatuko dugu ortoedroaren azalera osoa. Egin dezakegu aurreko adibideen bezala, alboko azalera kalkulatzea, oinarriaren perimetroak bide altuera, eta gero gehitzea bi oinarrien azalera. Baina apliko dugu ortoedroaren azalera osoaren formula. Hau da, azalera osoa bi aldiz, bider, A bider B, gehi B bider C, gehi bider, A bider C parentesiarekin. Kasuko honetan zerik izango. Bueno, A da 3, B da 2 eta C da 6. A da 3, B 2 eta C 6. Odo alderantziz, A6, B2 eta C3 berdin zaite, hiru neurri hauek bata da A, bestea da B eta bestea da C. Ordezkatzen dugu eta zer izango da 2 bider, parentesia, 3 bider 2. 3 bider 2 da oinarriaren azalera. Gehi 2 bider 6. 2 bider 6 da alde hau eta alde hau azalera. Gehi 3 bider 6, alde hau gehi alde hau. Kontuak egiten ditugu eta 2 bider, 3 bider B 6, gehi 6 bider 2 12, gehi 6 bider 18, eta batuketa hori dira 36, ondan 2 bider 36, 32 cm karratu. Eta hau da, azalera osoa, bai? Kalkulatu dugu, hiru aurpegi desberdinen azalera eta gero bider 2. Aurpegi desberdinak dira hau, eta hau, hiru aurpegi desberdinen azaleren batuketa eta gero bider 2. Horrekin lortu dugu azalera osoa. Orain bigarren zatiaren, diagonalaren luzera. Bueno, diagonala, ortodro baten diagonala edo prisma baten diagonala da marra gorri hau, D hau, bai? Hau da, goiko oinarrian daukagu erpin batean lotuta, beko oinarri batekin lotuta dago. Diagonala dago ortodroaren barrutik dago, bai? Eta zenbat neurtzen du hau kalkulatu nahi dugu, bai? Eta hau da, ortodroaren kasuan nahiko galdera tipikoa, bai? Hori egiteko beti
Neurketa bat ez badakigu, beti Pitagorasen bidez lortu behar dugu, lortu behar dugu triangelu zuzenak. Marrezio honetan ja ikusten duzue nola laranjaz daukagu triangelu zuzen bat D, alturarekin 6, eta oinarrearen diagonalarekin lortzen dugu triangelu zuzen bat. Bai, baina triangelu zuzen honetan daukagu bi ezagunak kalkulatu nahi dugun diagonala, eta oinarraren diagonala ez dakigu. Orduan, lehenengo kalkulatuko dugu oinarraren diagonala Pitagorasekin, urdinez ikusten dugu beste triangelu zuzen bat, eta behin hori kalkulatu ondoren beste diagonala Pitagorasekin egingo dugu. Orduan, esan bezala, diagonala kalkulatzeko, D hau kalkulatzeko, bi aldiz Pitagoras egin beharko dugu. Lehenengo kalkulatuko dugu B-ko katetu hau, D', Pitagoras horrekin, ikusten dugu oinarriaren triangelu zuzen hau, berdez dagoena, bai? Hemen daukagu, bi katetu bat da bi, beste katetu bat da hiru, eta oinarriaren diagonala D', bai? Pitagorasekin kalkulatuko dugu D' hau. D' da hipotenusa, D' berbi, berdin, katetu bat berbi, hiru berbi, gehi beste katetua bi, berbi. Karratuak egiten ditugu, D' berbi, berdin, bederatzi, gehi lau, batuketa egiten dugu, D' berdin, bederatzi gehi lau amairu, karratuak entzen dugu bestaldean errokarratua, D' berdin amairu errokarratua, eta hau biribiltzen dugu bi zenbaki ematerrekin, D' izango da, 3,71 zentimetro. Hau da, oinarriaren diagonala. Hemen beharko dugu, orain D kalkulatzeko beste Pitagoras erabiliz. Hemen marraztu dut ja laranjaz dagoen triangelu zuzena, altuera da 6, D' da 3,71 zentimetro, hemen kalkulatu duguna, eta kalkulatu nahi duguna da D. Berriro Pitagorasekin, D da hipotenusa, 6 da katetu bat, eta D' hau 3,71, beste katetu hau D berbi, hipotenusa berbi, berdin, katetu bat, 6 berbi, gehi, beste katetua D' berbi, ordezkatzen dugu D', hau da 3,71, D berbi 6 berbi 36, eta 3,71 berbi da amairu, hemen daukagu D' berbi amairu, D' berbi amairu. Batuketa egiten dugu, D berbi berdin, 36 gehi amairu berrogeita bederatzi, eta karratuak kentzen dugu, bestaldean errokarratua jartzen, D berdin, berrogeita bederatzi errokarratu, hau da, 7 zentimetro, eta kalkulatu dugu ortoraren diagonala, D berdin 7 zentimetro. Goratu, bi aldiz Pitagoras, beti. Nahiko galdera arrunta da, azterketetan ortoeroarena, bai azalera osoa, bai diagonala, eta mekanika beti da berdina, bi aldiz Pitagoras. Lehenengo oinarriaren diagonala kalkulatzen dugu, eta gero hori erabiltzen dugu beste diagonala kalkulatzeko. Agur.